Egun honen zule goizeko 7 dira eta ariaren informazioko albistegi laburra entzuten ari zara hemen naiz irratian. Auziak aurrera egin bezala eskatu du Zaldibar Argituk ezbeharraren 6. urte hurrenean, bi lagun hil ziren Sarraskian Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze. Ezbeharrak irregulartasun ugari agerian utzi zituen arren auziak ez duela aurrera egiten eta iazko egoera berean daudela salatu du Zaldibar Argitu plataformak. Argitu dadila dena. Guk ez dugu arreta arazoaren muinetik aldenduko. Zergatik gertatu zen hondamendia eta nortzuk izan ziren arduradunak. ETBek jasotako adierazpenetan Zaldibar Argitu plataformako kideek azaldu dute iazko egoera berean daudela, ez baita ezer berririk argitu eta instrukzio fasea ekainaren batera arte luzatu delako. Zaldibar Argitu plataformatik justizia eta babes instituzionala eskatu dute hautetxien jarrera salatuz. Exigitzen duguna da, instrukzioa amaitu dezala epaitegiak. Ikerketaren ondorioak herritarren esku jar ditzala, eta egin dezala aurrera auziak. Gero, gerokoak. Aipatu dute urte osoan Eitzaga eta Zabortegia ahaztuta izan ostean urteurrenaren bezperaren 3. auziaren berri izan dutela, baina Zaldibar Argitu ez dagoela auzi horretan pertsonatua, auzi honen oinarri nagusietako bat Juan Mari Uriarte Ollaren errelatoa delako. Plataformak exigitu du epaitegiak instrukzioa amaitu dezala ikerketaren ondorioak herritarren esku jarri ditzala eta auziak aurrera egin dezala. Bestalde, Amurrioko Tubos Reunidoseko langileek 24 orduko lanuzteari ekin diote, enplegu erregulazio prozesuari aurre egiteko. Gaur bilduko da zuzendaritza Amurrioko zein Trapagarango lantegietako ordezkaritza sindikalarekin eta enplegu erregulazioko txostenaren berri emango die. UGT beldur da kaleratzeak 130 baino gehiago izango ote diren. Proposatutako kaleratze kolektiboaren zenbatekoa jakin arte Amurrioko batzordeak taldearen 900 langileko lantegiak 24 orduko bilanuzte ditu, astelehen honetan eta hilaren 13. Lanuztea bart hasi da 10etan gaueko txanda indarrean sartzearekin batera. Goizeko 7etan langileek elkarretaratzea egingo dute lantegiaren sarrerako zubian eta goizeko 10etan bilduko dira zuzendaritzarekin. Tubos Reunidosek erregulazioa justifikatzeko esan du Ameriketako Estatu Batuetako merkatua bere merkatu nagusia galdu duela Trumpek altzairuari ezarritako muga zergengatik. Sindikatuek bukatu egin dute hori egoera koiunturala dela uste dutelako kudeaketa txarraren ondorio ziritsi dena. Jo puntuan jarri dute sepik pandemia garaian eman zuen maileguaren kostua. Tximi Rodríguez UGTko ordezkaria elkarrizketatu dute Radio Euskadin. Todo lo que sea consolidar el tejido industrial es positivo, pero también, y nosotros venimos diciéndolo desde hace mucho tiempo, todos los esfuerzos económicos desde lo público, todas las subvenciones, todas las ayudas que se den a la empresa, de alguna manera también deberíamos de vincularlas al mantenimiento del empleo. En este caso estamos hablando de una empresa vasca de toda la vida y que lleva aquí toda la vida y que ha dado empleo aquí toda la vida. Pero no siempre ocurre así y nos encontramos también en situaciones en las que se ayuda a la industria con presupuesto público, pero llegado el momento se agota esa ayuda, cierran la persiana y nos encontramos con trabajadores y trabajadoras fuera. Eta boxi auspoa emanez PPek irabazi ditu Aragoiko hauteskundeak, ultraeskuindarrek beraien eserlekuak bikoiztu dituzte eta hauteskundeak jasan ahal izan dituen aukera ezkertiar bakarra Txunta Aragonesista izan da. PSOEk 5 eserleku galdu ditu. Hauteskundeak irabaziarren Jorge Azkonen PPek 2 eserleku galdu ditu eta boxekiko menpekoagoa izango da. Ultraeskuindarrak 7 eserlekutik 14 igaro dira. Pozik agertu arren gehiengoa bermatzeko box ezinbesteko izango da Azkonentzat. Eta Pilar Alegria Sánchezen ministroiak 5 eserleku galdu ditu 2015ko markarik okerrena errepikatuz. Hobera egin duen aukera Txunta Aragonesista izan da Jorge Pueyok zuzendutakoa. Bestalde, iaz, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan baja eragin zuten 37.683 lan istripu izan ziren, hau da eguneko 103 ez behar. Gainera, 183 zauritu larri eta 30 hildako izan ziren, aurreko urtean baino 3 gehiago osalanen datuen arabera.
Eta protesta sozialek eta sabotajeek Milan Cortina d'Ampezzoko Joko Olimpikoak zalantzan jarri dituzte. Neguko Olinpiar Jokoen aurka protesta egiteko. Hainbat talde bildu dira Milanen, ingurumenaren aldeko taldeak eta Palestinaren aldekoak barne. Gainera, Italiako garraio ministroak trenen lineetan egon daitezken sabotajeak salatu ditu. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari begira ez dugu bestelakorik nabarmentzeko euskal errepidetan, lasaitasuna uneotan, eguraldiaren berri Iker Ibarluzea lankideak emango digu. Atzoko onaldiaren ondoren, igande honetan eguraldiak berriro ere okerrera egingo du. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta euri giroa nagusituko da. Zaparrada gehienak Kantabriar isurialdean botako ditu eta gainera tarteka mardul botako du. Aldiz, hego isurialdean euri gutxiago izango da eta bertan aterrune batzuk izango dira, baina goizeko lehen orduetan Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira. Aldiz arratsalde partean hego isurian atertzera egingo du, naiz eta oraindik arratsaldeko lehen orduetan zertxoet busti, aldiz ipar isurian gehiago kostako zaio eta bertan gauean atertuko du. Haizeak goizean edo egunaren gehienean barkatu mendebal ipar mendebaldetik joko du, baina azken orduetan hego mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoak eta maksimoak beheraka jarraituko dute, minimoak 0 eta 8 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean eta hego isurian aldiz 7 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean eta temperaturan jaitsierarekin elur maila 1100-1200 metrotan kokatuko da goizean, baina arratsalde partean gora egingo du. Naiz irratia. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 943 56100 telefonoan edo 3www.talasoterapiazelai.com webgunean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.
Eta beste kontu batzuekin jarraituz, Saudi Arabiako Garraio eta Finantza Ministerioak talgori esleitu dio Meka, Medina eta Jeda lotzen dituen linearako abiadura handiko 20 tren berri fabrikatzea eta mantentzea 1.332 milioi euroko balioarekin. Talgok Saudi Arabiarentzat egingo dituen 20 tren berriak 2018an hornitu zituen 35 tren egitu behar zaizkie. Horiek fidagarritasunez jarduten dute basamortuan eta konpainia arduratzen da horien mantentzelanez. Eskaera berriak 1.332 milioi euro gehituko dizkio talgoren zorroari eta maksimoetan kokatuko da 6.000 milioi euro ingururekin. Esleipena Garraio eta Logistika Ministerioak eta Herrialdeko Finantza Ministerioak egin dute, baita Meka Medina abiadura handiko Espainiako partzuergoaren bidez ere. Partzuergoa Haramain High Speed Railway proiektuaren bigarren fasea arduratzen da eta talgo proiektuaren parte da. Bestalde, Otxandion izango da aurten udalerri euskaldunen eguna maiatzaren 16an UEMak eta udalak antolatuta. Topaketak udalerri euskaldunen eta arnasguneen garrantzia azpimarratu eta euskararen bizi berritzea aldarrikatuko du, festa eta elkarlana uztartuz. UEMako kideez gain gainerako udalerri euskaldunen bilgune ere izaten da udalerri euskaldunen eguna eta aurtengoa ere horrela izatea nahi dute UEMak. Eta Otxandioko udalak. Horretarako eta egun ahalik eta erakargarriena izan dadin, pasaden ostegunean egin zuten lehen bilera herriko taldeekin eta eragileekin Otxandioko kulturetxean. Otxandioko Kirol eta Kultur Kontseiluan bildutako eragile guztiei eman zieten UEMak eta Otxandioko udalak egunaren asmoen, helburuen eta nondik norakoen berri. Eguna herrikoia eta arrakastatsua izan dadin elkarlanean aritzea ezinbestekoa dela iritzita. Horrela, arnasguneek eta udalerri euskaldunek euskararen bizi berritzari egiten dioten ekarpena ikusarazten eta euskararen lurgunea babesteko eta sendotzeko beharra nabarmentzea izango da maiatzaren 16ko asmo nagusia, festa eta aldarrikapena uztartuz. Egun osorako egitarau zabala izango da eta bezala UEMak batzar nagusia ere egingo du egun horretan Otxandion. Eta kiroletan aipagarri dugu Atletikek garaipena lortu duela Levanteren aurka partida zoro batean, 2-0koarekin markagailuan etxekoaren alde Muturroren kaleratzeak aukera eman die partida kontrolatzeko. Bisitariek dena den distantzia berreskuratu dute deskontuan eta barra erabili behar izan dute epaileek San Mamesen urduritasuna eraginez. Azkenean 4-2 gailendu da Bilboko taldea. Atletikek 4-2 gainditu du Levante San Mamesen, baina markagailuak kantxan bizitakoa partzialki islatu du. Zurigorriek 17. minututik nagusitasunarekin jokoa kontrolatu dute neurketaren zati handi batean eta abantaila argia izan dute, baina ez dute partida ezustegorik gabe istea lortu eta granotak azken minutuetan hurbildu ahal izan dira. Mikel Jauregizaren adierazpenak jaso ditu EITBek. Txapuro nagaz, azkanin 3 puntuek guzan duze azikeratik, horrein klaru dago partida guztizek izango dizela oso gatxak, da bueno, ikusi azken arte oso gatxokin zu partidu irabazteko, da hori, zuko esan zulez, oso posik 3 puntuek aitxik, da horrela begi. Emaitza honek konfiantza ematen dio Bilboko taldeari datorren astean kopako norgehiagokan Errealeri aurre egiteko, naiz eta Mataratzoren taldeak garaipena eskuratu duen ere azken jardunaldi honetan. Eta eskupilotan, Unai Laso eta Jonander Albizu gailendu dira Logroñoko Adarragan jokatutako partidan, Zabala Martija 22 eta 19 menderatuta. 12. puntua bere ganatu dute gorriek sasoiko daudela erakutsita, urdinek ere partida txukuna jokatu dute eta 3. postua borrokatuko dute azken jardunaldian. Logroñoko Adarragak dena eman du bere herriko semearen alde eta Javier Zabalak ere guztiz txundituta utzi ditu bertaratutakoak. Hala eta guztiz ere urdinen esfortzu oro ezerezean utzi dituzte binakako txapelketako liderrandi bikote garaitezinak. Laso eta Albizu sasoiko iritsi dira azken txanpara eta freskotasun hori gakoa izan da txapelketako 12. garaipena eskuratzeko. Binakako txapelketa asistenetik partida bakarra galdu du baikoko bikoteak eta hori 3. jardunaldian gertatu zen. Hainatzean geratzen den abenduaren 6ean alegia. Finalerrietarako txartela ziurtatu da izanik ere oso lehiakorra aritu dira gorriak, Zabalak jarritako erritmo altura garaiz moldatu eta markagailua itzultzeraino. Markagailua berdinduta egon da partidaren gehiengoan, gorriek aurre hartu eta abantaila mantendu duten arte. Azkenean, 22 eta 19 irabazi dute gorriek, Albizuk EITBri egindako adierazpenetan garaipena ospatu du, baina norgehiagokak gogorra izan dela azpimarratu du.
aurrea sagartu ditu, Julen egibal gehiago entrago do, hor atea duen pelotare kentzeko ere kosta egiten bizka, eta hor nik uste asma duela, nik dominatzen hau, nahiek aurren asma egin dut egizan guztua. Eta nazioarteko hauteskundeen emaitzei begira jarri behar dugu orain Japonera begira hain zuzen ere. Sena eta Takaichiren garaipen ukaezinak Japoniako egoera guztiz aldatu du eta baina lehenago Portugaleko hauteskunde helduko diogu. Jose Seguro sozialista izango baita Portugalgo presidentea, ultraeskuinak gelditzea lortu dute hauteskundeen bigarren itzulian herrialdearen joera aldatuz. Parte hartzeak gora egin du. Marcelo Rebelo da Sousaren gehienezko bi legegintzaldiak amaituta, Antonio Jose Seguro ministro ohia izango da presidentea. Alde nabariarekin irabazi dio Txegako Andre Bentuta ultraeskuindarrari. PSek, babesturiko hautagaiak bozen 76,8 lortu du. Benturak aldiz 33,2 eskuratu du. Hauteskundeak normaltasunez igaro arren eguraldi txarra dela eta hainbat hautesleku lekuz aldatu dituzte. Bestalde, Uholdek eragindako 3 herri eta 2 kontseiluetako 36.000 bat biztanlek helduen igandean emango dute botoa. Funtzio exekutiborik gabe Portugalgo presidenteak eskuduntza esanguratsuak dauzka, besteak beste parlamentua disolbatu, hauteskunde legislatiboak ditu edo legei betoa ezarri. Jardunaldiko datu esanguratsuetako bat parte hartzearen igoera izan da 2021 bateko hauteskunde presidentzialetan 49,2koa izan zen, atzo 45,5koa. Eta orain bai helduko diogu Japoniako egoerari. Sena eta Takaichiren garaipen ukaezinak Japoniako kontserbadurismoa egonkortu baitu. Alderdi liberal demokratikoak parlamentuko 465 eserlekuetatik 478 eskuratu ditu. Gehiengoa bermatuta, Takaichik defentsa arloko aldaketa konstituzionalak gauzatzeko bermea izango du. Hauteskundeen ostean, parlamentuaren bi herenak alderdi liberal demokratikoaren menpe daude. Ondorioz, Sena eta Takaichi sustengatzen duen alderdiak aldaketa konstituzionalak burutzeko gaitasuna izango du. Lehen ministroak berak orain arteko politika ekonomikoa babestu dutela adierazi du. Bestalde, Sena eta Takaichik berak azpimarratu du bere hautagaitza transbertsala dela eta kanpainan zehar azpimarratu izan duen balioa izan da hau. Ultrakontserbadoreak militarizazioa, bizitzaren kostua eta inmigrazioa izan ditu hizpide kanpainan. Horrela, orain artean abstentziora jo izan duten pertsonen botoa eskuratu du. Eta Zisjordanako kontrola areagotzeko erreforma onartu du Israelek. Kolonia berriak lurren konfiskazioa ala eremu erlijiosoen mantentze eta kudeaketa aurre ikusi du erreformak. Finantza eta defentsa ministro ultrek esan dute aldaketa dramatikoa izango dela, besteak beste Hebron hiriko eskuduntzak eta eraikuntza baimenak kontrolpean izango dituzte. 1987an aurre ikusi zen egoera moldatuz. Garaian berretsi zen edozein aldaketa instituzio israeldar eta palestinarrek ere partekatuan hartu behar zutela.
Halaber, Zisjordanako lurren erregistroak argitaratzea ere jasotzen du planak, edo nork lursail baden jabeak identifikatu eta erosketa eskaintzak aurkeztu ahal izateko, orain arte isilpekoa zen informazioa. Mahmoud Abbas, Palestinako aginte nazionaleko presidenteak salatu egin ditu iragarritako neurriak, ez legitimoak eta legez kanpokoak direlako eta ondorio juridikorik ez dutela adierazi du. Eta Zirimola ikastolen aisialdi taldeak uda honetarako euskarazko aisialdi eskaintza zabalagoa eta bidezkoago aurkeztu du. Plaza gehiago eskainiko ditu eta beka sistema propioa jarriko du martxan lehendabiziko aldiz haur eta gaztetxo guztientzat eskuragarri izateko asmoz. Ikastolen elkarteko kideek jakinaratzi dutenez euskararen egoerak neurri ausartak eskatzen ditu eta Zirimolak pauso sendoa emango du. Udako aisialdi eskaintzarako euskarazko plaza kopurua nabarmen haziko du, zehazki iaz eskainitako 1200 plazatik 1680 plazara egingo du jauzi eta euskarazko eskaintza 140 haziko da. Zirimolak beka sistema propioa jarriko du martxan eta lehen urteunetan 40 plazak gordeko ditu zaurgarritasun egoeran dauden haur eta gaztetxoentzat. Errenta maila edozein dela ere euskarazko udaleku eta egonaldietan parte hartzeko aukera bermatzeko. Zirimolak adintarte eta interes desberdinetara egokitutako udaleku irekiak eta itxiak eskainiko ditu. 2026ko udan ikastola bakoitzean antolatutako egitarauetatik Arabar Errioxan, Lizarraldean eta Kostaldeko herrietan egingo diren egonaldietaraino. Ekintza ludikoak, kirola, kultura, natura, elkarbizitza, balioak eta euskararen erabilera uztartuko dituzte eta haur eta gazteen garapenean funtsezkoak diren esperientziak sortuko dituzte. Bestalde, nahitaezko desplazamenduen igoera globalak aurrekaririk gabeko presioaren eraginpean jartzen ditu babes sistemak. Asilo eskaerak hazi eta migrazio politikak gogortu bitartean, milaka pertsona harrapatuta geratzen dira izapide geldo baliabide gutxiegi eta erabaki politikoen artean. Bigarren mundu gerraz gerozik gizateriak gatazka gehien bizi ditu nazioarteko testu ingurua da oraina, 56 dira gaur egun gizateriaren etorkizunaren zati handi bat baldintzatzen duten gatazka armatu aktibo izenekoak. Tokiko arazoak izan beharrean borrokek eragindako desplazamenduek, suntsipenak eta heriotzek bombak erortzen diren eta balak jaurtitzen diren lurralden mugak gainditzen dituzte. Mundu osoko 83,4 milioi pertsona inguru desplazatu behar izan dira beren etxeetatik gerren ondorioz. Horrela eta zifrak perspektiban jarrita asilo eskatzaileei buruz zeharrek errefuxiatuei laguntzeko Espainiako batzordeak aste honetan argitaratutako zenbakiak oso txikiak dira krisiak eskala globalean duen garrantziarekin alderatuta. Erakundeak Hego Euskal Herrian 8.463 pertsonak asilo eskakizuna egin zutela jakinarazi zuen. Gatazka, jazarpen eta sarraskietatik iesi. 5.034 pertsona iritsi ziren Bizkaiara, 1.215 Nafarroara, 1.274 Arabara eta 750 Gipuzkoara. Zifren atzean Gasteizko eta Donostiako migratzaile maliarren kasuak esaterako agerian uzten dute burokrazia eta eskumen banaketak eskatzaileen ongizatearen eta duintasunaren gainetik jartzen dituen harrera sistema baten disfuntzionaltasuna. Administrazioaren kudeak eta alde batera utziz, zehar bezalako erakundeek funtsezko lana egiten dute laguntza prozesuaren bidez, eta prozesu hori ez da soilik lege eta erakunde eremura mugatzen, baita eremu pertsonalera ere. Naizek pasaden astean argitaratu zuenez, zeharrek salatu zuen Estatu Espainiarraren ebazpen negatiboak ia 167 igo zirela asilo eskaera guztien 142,5 eta artxibatutako espedienteak berriz 110 gehiago hasi zirela. Estatua da Europar Batasunaren atzetik zegoen asilo eskubideen aitorpenean ohartarazi du zeharrek eta sistema bermatzaileago baten aldeko aldarria egin du ukapen masiboen gorakadaren aurrean.
Eta ospakizun eguna izan dute larunbat honetan Gernikan Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera geratu izanagatik. Guggenheim Urdaibai Esto plataformak proiektuaren deuseztea herriaren garaipentzat jo du. Proiektuaren paralizazioa Busturialdean hasi eta Euskal Herri osora luzatu den borrokari egotze diote plataformatik. Haien iritziz ospakizuna merezi duen lorpena izan da. Guggenheim Urdaibai Esto plataformak jaieguna egin du Gernikan larunbat honetan joan den abenduan museo berriaren proiektua gelditzea lortu zutelako. Hainbat jarduera ludiko antolatu dituzte, merkatu solidarioa, herri bazkaria, kontzertuak, haurrentzako jarduerak, ospakizunaren helburua garaipena ospatzea, herritarren indarra aitortzea eta etorkizunera begiratzea izan da. Ospakizunean antolatzaileek eskerrak eman dizkiete bertaratutakoei azken urteotan erakutsi duten konpromisoa, ausardia eta duintasunagatik. Hala adierazi dutenez gutxitan izaten dute bidearen amaieran ezer ospatzeko aukera, horregatik garaipen honek herri mugimenduen beharra eta balioa berresten dituela uste dute. Gure agintari politikoek dinoe, administrazio prozedurek ekarri dabela proiektuaren amaiera. Interesen arteko talkek, erabaki teknikoek. Baina guzurre da hori dakigu guk eta dakize eurek. Guk itoarazi dugu proiektu hau herritarrok. Adierazi dute herri mugimenduen bidez sare sendo bat sortu dutela azken unera arte utzi duena garaipena lortu arte. Era berean esan dute garrantzitsua dela esatea herritarrok ere ingurumena zaintzeko bete beharra dugula eta hurrengo belaunaldiei ahalik eta mundu bizigarrien uzteko bete beharra dugula. Horrela Busturialdean mobilizatzen hasi zirela gogorarazi dute eta pixkanaka borroka Euskal Herriko txoko guztietara zabaltzen joan zela. Eta adegiko hartarazi du Gipuzkoako industria atzeraldiaren atarian dagoela, naiz eta lurraldeko ekonomia aurrera doan. Adegik dio Gipuzkoak errealitate duala bizi duela, batetik enpresen 83%, normaltasun edo berrindartze egoera bizi du. 2 puntu hobetuz aurreko urtearekin alderatuta, baina industriaren sektorean aldiz egoera nabarmen ahulagoa da. Jose Miguel Aiartza adegiko zuzendariak nabarmendu du Gipuzkoako enpresen 25% atzeraldian sartzeko arriskuan edo atarian dagoela, zifra hau handiagoa da oraindik makinaria eta ekipoen azpi sektorean. Enpleguaren arloan epe laburrak nolabaiteko egonkortasuna erakusten du, adegiren aurreikuspenen arabera 2000 eta 3000 enplegu artean sortuko dira aurten, batez ere zerbitzuetan eta eraikuntzan. Hala ere, industria geldialdea aurreikusten du eta enpresen 14% enplegua murrizteko beharra aurreratu dute. Eta aurretiazko ikerketa baten ondoren Europako batzordeak ondorioztatu du TikTok sare sozial txinatarrak ez duela betetzen Europar Batasuneko zerbitzu digitalen legea, erabiltzaileentzako diseinu adiktiboa duelako eta etorkizunean isuna jardi ezaiokela aldatzen ez badu. Exekutibo horrek ohar batean azaldu duenez, mendekotasun hori hainbat ezaugarriren ondorio da, hala nola pantailan zeharreko desplazamendu infinitua, bideoen erreprodukzio automatikoa, jakinarazpen automatikoak eta gomendio sistema oso pertsonalizatua. Zehaztu duenez, eduki berriak dituzten erabiltzaileak etengabe saritzen direnez, TikToken diseinuaren zenbait ezaugarrik pantailan mugitzen jarraitzeko beharra elikatzen dute eta erabiltzaileen burmuina pilotu automatikoan sartzea eragiten dute. Eta .eus domeinuek jasandako erasoak 10% ziren iaz 2024 urtearekiko eta phishing kasuak erabiltzaileen identitatea edo datuak lapurtzen saiatzea ia bikoiztu egin ziren .eus fundazioak berri eman duenez. .eus fundazioak .eus domeinuaren segurtasun egoeraren urteko argazkia osatzen duten zibersegurtasun datuak eman ditu ezagutzera. 2025ko datuen arabera, erasoen tasa 10% hazi da 2024 urtearekiko eta mehatxu nagusia phishinga izan da. Aurreko urtearekin alderatuta, phishing kasuak bikoiztu egin dira 2024an 9 kasu erregistratu ziren eta 2025an 18. .euseko zuzendari Josu Aliño ohar batean azaldu duenez, adimen artifizialaren erabilerak erasoak sofistikatuago bihurtu ditu eta naiz eta askotan urrutiko jatorria izan, gero eta ohikoagoa da euskaraz
euskarazko edukia ere erabiltzea engainua sinesgarriagoa egiteko. Gaineratu du, adimen artifizialak hizkuntza hesiak hautsi dituela eta orain erasoak gure hizkuntza iristen zaizkula biktimaren konfiantza errazago bereganatuz. Aurreko urteetako datuak ere eman ditu fundazioak 2022tik 2025 detektatutako eraso saiakeren hazkundea ere nabarmenagoa izan da. 2029 kasu detektatu ziren, horietatik 6 positibo faltsuak. 2025ean berriz 117 kasu detektatu dira eta 46 positibo faltsuak izan dira. Eta goizeko 7:00 iritsi zaigu azalei begira jartzeko unea. Egunon, Pelli, lekuona? Egunon, eta baita editorialari ere. Izan ere, egungo sare sozialak ez dira agora neutral bat. Horixe dio gaurko honetan Gara egunkariko editorialak. 16 urtetik berako adingabei sare sozialak debekatzeko Pedro Sánchezen iragarpenak hautsak arrotu ditu. Isa plataformaren jabe Elon Muskek bere ohiko tonuan presidente espainola iraundu eta fascista deitu zion. Ezoikoagoa izan zen Telegramen jabe Pavel Duroben mezu politiko gogorra Estatu espainolean dituen 8 milioi erabiltzaileei bere sarearen bitartez bidaliziena. Plataforma hauen bitartez besteak beste dirutza pilatzen duten oligarkek debekuaren aurka egin dute, zer eta denon askatasunaren izenean. Eztabaidak ertz asko dauzka eta testuingurua ezin da antzi. Diputatuen kongresuan duen gehiengo hauskorrak eragiten dion higadura efektu kolpekin orekatzen saiatzen da Sánchez. Bide horretan Muskekin eta Durobekin polarizatzeak oxigenoa ematen dio Moncloako maizterrari. Sare sozialak arautu eta horien estrategia harrapakariei mugak jarri behar zaizkiela argi dago, adostasun zabala dago honen bueltan, baita Euskal Herrian ere izan ere, ikerketa gehiago behar diren arren bistakoa da sare sozialen egungo erabilerak arazo larriak sor ditzakela. Hori horrela da, aurretan eraben kasuan, osasun mentalari begiratuz gero, baina baita helduen kasuan ere, desinformazioak eta gezurrek eztabaida politiko orokorra kaltetzen dutelako iragarritako debekuak ordea, zalantzak sor ditzake, adingabetan jartzen duelako fokua sareen ardura disolbatuz, paternalismotik asko duelako eta zaila dirudielako 16 urtera arteko debekua efektibo egitea gizartearen gainontzekoak ohiko erabilerekin jarraitzen duten bitartean. Auzia beraz, ez da adingabetara mugatzen gizarte osokari dagokio. Ongi etorria da eztabaida, edonola ere argi badago zerbait egin behar dela, hori bai, minimo batzuetatik abiatu behar da. Oinarrizkoena, sareen jabeek aurkezten duten agora zibilizatu eta libraren irudia ustea eta hauzen esatea plataforma hauek ez direla neutralak asko inbertitzen dutela, erabiltzaileak pantailara kateatzeko estrategiak garatzen eta arrisku bat direla bai aur eta nerabentzat baita bizikidetza eta eztabaida politiko sano baterako ere. Hauxe Lander gaurkoan, naiz eta Gara egunkarietan topatu dezakegun editoriala. Eskerrik asko, Pelli, gero arte. Gero arte. Etaren bai, heldu zegula eguneko azalei begira jartzeko unea eta etxetik hasiko gara egunero bezala Gara egunkariaren gaurko azala errepasatzen. Titularrak elkarrizketa bat barne biltzen du Maialen Garmendiari. EHUko irakasle eta soziologoari egin dio elkarrizketa Garak eta bertan esan du hezkuntza politikak errealista izan behar duela gertatzen ari denarekin. Bestalde 6 urte bete ziren ostiralean Zaldibarko zabortegiko hondamendiaz eta Zaldibar argitu plataformak elkarretaratzea egin zuen. Bertako argazkia da gaurko azalean nabarmentzen dena.
Berria gaur astelena izanik, ez dugu berriarik aurkituko saltokietan, beraz ez dugu honen azalarekin jarraituko, baina bai deiarenarekin, eta futbola da nagusia gaurko deian. Levanteren aurkakoa izan zuen Bart Atletikek eta irabazi zuen Norgehiagoka 4-2 emaitzarekin. Bestalde titularrak hause dio Peperen beheranzko garaipena Aragoin box bakarrik bultzatzen duena, boxek barkatu bakarrik bultzatzen duena PSOEren gainbera. Eta Notizias de Gipuzkoan ere argazkian nagusi, Inude Tartzaiek 50 urte bete dituzte Donostian eta konpartxak bere urteurrena ospatu du egindako desfilean. Honek ere Aragoiko hauteskundeak dakartza, Pepek irabazi du Aragoin, baina bi eserleku galdu ditu eta PSOEk bera egin du. Eta Diario de Noticias ere, hildo berdinetik, Voxek PSOE irabazi du Aragoin, PP eta PSOE erori diren bitartean, eta txundak posizioak indartu ditu. Diario de Navarran titularra antzekoa da ere, Peperen garaipena gazi gozo Aragoin, PSOEren aurkako kolpe berria eta Voxen gorakada. Nafarroako gobernuko administratibo izateko oposaketen azterketak egin dira asteburuan eta bertako argazkia dator 7.200 pertsona aurkeztu dira azterketa horietara. Bestalde, El Correoren bi edizioek azalak antzekoak dituzte, argazkietan kirola nagusi Bizkaiakoaren kasuan, Atletik Levanteren aurka irabazi zuen atzo, eta Arabakoan saskibaloia Baskoniak ere irabazi Gran Canariaren aurka. Titularrean Aragoiko hauteskundeen emaitzak dakartza. Azkenik Diario Basko dugu eta honek daraman titularra zera da Eusko Jaurlaritzaren irizpidearekin bat etorriz argitaratuko du Donostiak atxilotuen jatorria. Eta Iñaki Etxeleku eta Xanba Arterretxe libertimenduaz mintzatu ziren Ortzaizen. Ohartarazi dute libertimendua Europa osoan bezala hemen ere gaztek beraien gain hartzen duten ilauterietako herritu forma bat dela. Hala jendea errunt libre bada ere kontradikzioa ikusten dute horren eginaraztea aurrei barkatu. Horregatik ilauteri herritu bezala libertimenduaren baitan zer baden oroitzari nahi dute. Horritarazi nahi dute. Amikuzeko irratian eskaini dituzte xehetasun guztiak. San Berterretxe eta Iñaki Etxelekurekin gira hemen, istante otsailaren 6an emanen baituzue mintzaldi bat, libertimenduen gainean, senditu baituzue behar bat horren egiteko, hasi aintzina horretarazi zuek zeiztela, baigurako libertimenduko kideak ziztela, beraz, barnetik untsa ezagutzen tuzela libertimenduaren galeria horiek, ze beharrek akuilatu zaituzte mintzaldi hori ematerat. San. Ikastolako burasuek galdeginik egiten dugu, ikastolako Euskara taldeak uste dut antolatzen duela mintzaldia, eta beraz galdin zaukuten uste dut astapenean zela pentsatu zutela antolatzaileak libertimendua urgunetik edo guti ezagutzen dutenendako olako kode ezberdinen eta esplikatzeko eta azaltzeko hitzaldi hori antolatzea, pentsatu zuten antolatzea. Egia da, azken untan, libertimenduaren loratze bat bezala senditzen dela ezker eskuin, eta behar bada horrek ere ekarri zaituzete hortara. Eta gainet interesgarria da ikastola bateko burasuek galdegitea holako mintzaldi baten egitea, baditake ere gogo bat burasu batzuen partetik gauzen berriz argitzeko edola. Zenta ikusi dugu ere fenomeno bat azken urte hauetan,
moda efektu bat baita libertimenduarekin, eskoletan ere, ez da bakarrik ikastolen kasua, eskoletan ere gogo bat, integratzeko pedagogia proiektu batean, eta ordean haurer egin hasiko diegu libertimendua, eta jantziko ditugu zirtzilez, jantziko ditugu bolantez, eta hor bada, hala ere, arazo tipi bat, libertimendua iauteriko erritu bat da, Europa guzian ikusten diren elementu anitzekin, eta mundu guzian ere iauteria balimada gauza bat da, gaztek, eta Europan argi da, gaztek beren gain hartzen duten erritu baten formalizatzea da, heziketa leku bat baita ere gazten dako, besta gune eta une bat baita ere gazten dako, eta zinez gaztek hartzen duten memento bat da eta erritu forma bat da. Beaz, kontraeran bat bada, haurer inahaztia hori, zentzua ondirik gabe, partikulazki itxura hutsian egoiten balin magira, bestituko baititugu zirtzirez eta bolantez. Denak libro dira, biztan dena munduntan, baina zen ere horroita hastia, nolazpait mintzaldi horren bidez, libertimendu hitz horren gihilian, iauteri erritu bezala zebaden. Primeadera idatzartze hutsa baino aixe haratako abian den zerbait da, kritika soziala ere, bada hor? Bai, da, infrentzuaren, primaderarena, primadirari deia, eta gero, infrentzuaren gara, infrentzua, egin nahi baita, azpian diren horiek, lurpean diren horiek, botere hartuko dute, beraz, mundua itzulikatu, eta egeak eta botere dunak kitzikatuko, eta hori da, eta inakik egin duen bezala, hori aspalditik seurik iauteria oroak eta libertimendua gazte, helduen, heziketa lekua da, eta pentsatzen dugu, gaurko jendartean sekulan baino gehiago beharrezkoa direla olako lekuak gazteen politizatzeko, kanditzazten lekuak haiek kudeaturik, beraz izaiten aldira zaharragoak pixkal laguntzeko, baina haiek dute protagonismoa eta haien espazioa da, eta nun izanen dituzten elgarrizketa batzu, preseski nor du boterea, nor kitzikatzen dugu aurten segertatu da, eta nola aipatuko dugu, nola hainen dugu, hori zirtzilen aldetik gehiago, eta horrek du funtsean politizatu zentzu zabalean, ez gira alderdiezari hor, da ni nola kokatzen izan erretutan, nor du boterean, nor kitzikatuko dut, eta hori guzia euskaraz, biztan dena, eta hortan da ere, eta interesa. Eta gauzen berriz ekartzeko momentuan ere, elementu hori interesgarria da, zenta egia da libertimendua bilakatua dela ere unibertsitateko ikerketa gai, oai? Eta ordean, emaiten zaizkiola helburu batzuk, libertimenduari, edo funtzio batzuk, libertimendutik kanpo ere, biziki untza, arrakastaren parte da ere, interes bat sortzen baita, eta interesgarria da, hortaz gogoetatzea. Baina ez hartzia libertimenduaren gainean funtzio politiko bat kanpotik gina dena, hortarako baliatu behar da, hor ere, bada irisku nimino bat, ateratzeko libertimenduak dituen ezaugarri anitzetatik. Biziki komplexua baita horren buru, mendeetan zehar eraikiden holako artedrama bat. Artedrama nahi terate gaiten dut, Antionek libertiziaz liburuan artedrama aipatzen delarik, osotasun bat aipatzen dielako. Ta horren hogeita azteko ere parada da, guretzat. Funtzio hori balin badu ere, beste eranai anitzekin heldu den gauza bat da libertimendua, eta egungo egunean, bada gogoetatzeko haintxeur, naturatik gizakia argunt beresia den garai hauetan, eta arrangura hori agertzen da, gure gizarteetan, zeri buruz joaiten gira, hainbeste beresirik, ze harreman edo ez harreman dugun naturarekin, libertimenduak hori ere ekartzen dauku, bere sineste zaharen bidezko, ritualen bidez, naturarekelako harreman hori. Eta hor, simbologia aldetik, funtsaren aldetik, aniz gauza bat dira. Ez da gaizki ere berdin, berriz pentsa dezagun ere, guk ze leku dugun hortan, eta ze harreman egiten dugun, gure errituen bidez, negu udaberri arteko iauteri erritu hortan, naturarekelako harremanian. Horri gehituko dut, eta luze egi izan gabe, artedrama historio hortan, formak ere, funtsak eta formak badutela beren lekoa, eta hor gure helburu bat ere da, forma hori edukiarekin loturik, arrapentsatzea lantzen txegitzea. Antionek, bizi oso bateko lan ikaragarri baten emaitza biziki interesgarria uzten baitauku, erranez, hau tresna bat da, aintzinekoek hasi zuten lana bati segida baten emaiteko. Eta forma eta edukiari begira, umorea ere bai? Umorea gauza zailenetarikoa da kausitzea,
garaia ilunetan? Bai, humoreak, beraz hor gehiago zirtzilaren papera aipatzen da humoretik. Bai, ez da ize, humorea aldatzen da ere, ez gaituzte belaunaldi ezberdinera bera, eta urte zurte humorea egokitzen da, eta hori zirtzilen lana da. Eta zirtzilen elkarrizketen eta emaitza izanen dira humoreak nola irinazten dugu, nori buruz, ze ironiatik, satiratik, eta horiek funtzio hori badu ere biztan dena irinaraztea, eta funtsean, beraz, jende aldu da, egia da, libertimenduen moda eta loraldi hori, usu abiatu da zirtziletaik, lekuan hitzetan zirtzil taldeak osatu dira lehenik, eta gero azken puntan deitzen ziren dantzariak, bolant gargoaren eta segurtatzeko. Eta hor, azken urtetan ere nahi izan du bolantari importantzia eta gehiago eman, baigurako libertimenduan, eta beraz lan bat eramana izan da, eta bolantalde bat osatu da, errepikak erregularki, einakirekin, jantziak ere ahapentsatu ditugu, generoarekiko, beraz hori azken bizpairu urtetan sortu dugun eta jantzia, aurten ere jantzi aldetik aintzinatu gira, beraz ikusiko duzie, heldu diren guziek ikusiko dute zer diren berrikuntzak. Hala, beraz, irria bada zirtziren aldetik, baina erritu hunek funtzionatzen du, antzerkian usu hala da, baina erritu guntan oino gehiago kontrastez. Gana baita, irria eta zirtzilaren basakeria untsa agertzeko, behar du bere altejegoa, eder, ordenatu, argitsu dena, egin baita bolanta. Eta gero behar du hitza ordenatua, menperatua duen bertsolaria. Eta beraz, kontrastez funtzionatzen du erritu hunek, libertimenduak. Beraz, zirtzilaren humoreak funtzionatzeko oino gehiago behar du bolanta entrenatua, pikoan eta eder. Maiz aipatzen diegu parte hartzailei, denak dira personaiak, arte dramaren ikuspegitik. Bolanta personai bada, bertsolaria personai bada, musikaria personai bada, zirtzila personaia den bezala. Baina iduridu gauzak bereizi, hainbeste bereizi ditugun garai eta gizarteetan zaila dela hortaz kontzientzia hartzia. Maiz aipatzen diet baliko dantzariena adibidez, edo indiako katakaliarena. Baliko jendeentzat ez dira dantzariak, baina antzerkia da. Ez da dantza egiten dutena, baina antzerkia. Oksidentetik uste dugu maska batzuekin dantzatzen dute, ez. Antzerkia oso bat da, arte drama oso bat delako, simbologia handi batekin. Hala bizi dute, indian berdin. Kanpoan ikusten duguna, zendako ez dugu ikusiko gure etxen. Hori da ere, nolazpait gure lanaren helburu bat. Eta humorearena, justu erraiteko, bai funtsezkoa da, ikusten funtzio hori, bere buriaz, irri egiteko, arraileriaz, ari den gizarte bat ukaitearena. Horren egiteko gai deno gizarte hori, baina gizarteak irauteko gisan eta ez sare sozialaren garaian nun mezu bakarra mendeku epai edo eraso izaiten alden, gaitea gauza bat hola nun gure buria ez dugun hainbeste serioski hartzen, gure burua zere egiten dugun, bada halako sanotasun bat eta hori atxikitzen duguno gizartea ere iraunarazten duena. Badu hortaik ere libertimendiak. San Berterretxe, Iñaki Etxeleku, mil esker. Zier, mil esker. Urtarrileko azken astean Frantziako Tourrak jakitera eman zituen aurtengo itzulian parte hartuko duten taldeak. Aurreko egunetik saretan bolo-bolo bazebilen zurrumurru bat. Caja Rural Seguro Sergea taldea gonbidatuko zutela zabaldu zuten zenbait kontuk. Eta ostiralean ofizialki jakin genuen Nafarroako taldea Frantziako errepideetatik ibiliko dela uztailaren 4tik 26ra lehenengo aldiz. Aritz Bauez taldeko zuzendaritako bat gonbidatu dugu gurera. Arratsaldeon Aritz, zer moduz? Arratsaldeon, ongi hobe. Frantziako turra izango dugu gaurkoan izpide, baina aurretik aipatuko dugu zu Omanen zaudela, Omaneko turrean arituko baita taldea, eta Valentziako boltan ere ibiliko zarete egunotan. Gaurkotasunak agintzen duenez, zeintzuk dira bi lasterketetako helburuak? Bueno, azkenen ongi hasi dugu urtea, denboraldia,
eta itxura berdinekin jarraitu nahi dugu. Hemen, sailkapen nagusirako txirrindulari dauzkagu nik uste ondo dezakegula, eta Valentzian ere antzeko. Badakigu bi lasterketan maila oso handia dela, baina, bueno, gu ilusio guztiak ingo batez ere, aurreko asteko notiziak iritsi ondoren, beti ilusioak indarra ematen dula. Kirol emaitzak aletik Mallorcan, Frantzian, Saudi Arabian egon zarete azken aste hauetan, zein da balorazioa? Nik uste balorazioa positiboa dela, baina ikusi behar dugu txirrindulari desente ukitugula, batez ere Mallorcan virus batekin egon dira, eta gaixotzen juntzezkio bata besten atzetikan, eta nahiz eta hori pasa, emaitza lortzeko gai izan gara, bai Arabian, bai Marseillan eta bai Mallorcan, eta nik uste datorkigun urte oparotxontarako ilusioez hasi gehala. Urte oparotsua dela aitortu berri diguzu, taldeak koska bat goragin du aurten edo behintzat asmoa hori alda? Gure asmoa pixkat pausotxo bat aurrera ematea zen, baina, bueno, gero iritsi ezkegun gonbidapen guztikin, pauso bat eman berren, 3 eman ditugu igual, orduan, ez dakit pauso asko eman urte bete, baina, bueno, azkenen, iritsi dira gonbidapenak eta ezin diogu ez esan, eta aurrein berko diogu. Elkarrezetaren muinari helduko diogu jarraian, duela astebete eskas jakin zenuten 2026ko Frantziako turrean ibiliko zaretela, jakin nahi dugu nola jakin zenuten albistea? Bueno, bagenekin, bakinetan ginela gonbidapen lortzeko, denena gotan zeon gure eta unibeten artean zeola, baina, bueno, badakizu, notiziate arte, inorek ez duen sinisten, orduan, notiziatea bezperan lekipez Leparisien egunkariak aterazun, turra jungo gonbidatu bizigutela, eta ni adibidez Arabian nintzen lasterketan, eta orduan lasterketan joala enteratu nintzen, zuzenen turrak argitaratu zuenean. Beraz, pixkat, bapatekoa ez, bagenekin aukera zeudela, baina ez dara, irakurri arte ez dezu sinisten. Eta taldekideek, ziklistek nola jaso zuten albistea, pozgarria? Denentzat izugarrizko albistea izan da, txirrindulari guztientzat, estafoko kide guztientzat, zuzendarientzat, azkenen Kajarroa markantzat berantzat ere, notizia izugarria, azkenen badakigu zen mailako lasterketaren turra, ze mugitzen duen turrak eta nabaritu dugu, nik bintzat nabaritu, jende guztiak zoriontzen, eta badakigu ez da beste edozein lasterketa bezala. 30 urteko ibilbide baten saria, ez da lana ongi egin duzuelaren seinale? Azkenen gure lanan jarraitzen dugu, ez du gure filosofia aldatzen, eta beti gure filialeko txirrindularitaz hornitzen geha, eta hortan jarraitzen dugu, aurten ere behin egin dugu, ez eta pauso bat eman, lau txirrindulari ditugu gure talde txikiti, orduan, azkenen filosofia mantentzen dugu, naiz eta aurrera pauso horiek eman. Filosofia aipatu duzu Aritz, filiala ere, Euskal Txirrindularitzaren motor eta bultzatzaile izan zarete, eta ordainsari gisa turrerako gonbidapena. Zuen apustuak eta lanak beraz zentzua du? Argi dago, ikuste da, guretzako sari oso handia da, guk egindako urtetan egindako lan guztiaren ondorioz, hau lortu dela, talde txiki batek, mundu mailako kirol ekitaldia handienetako baten parte hartzeko gonbidapena lortu dugu, eta hori nik uste izugarri dela eta aipatzeko dela. Ibilbide luzea izan du taldeak amateur mailan eta 2010 geroztik profesionaletan ere, zu aipatuko dugu tartean taldeko ziklista ere izan zarela. Noizbait imaginatu zenuen horrelakorik edo? Ez, azkenen gu bagenekin zintzen gure tokia beti jakin izan dugu, eta beti ikusi da, azkenen txirrindulari onak eukitzen ditugu, baina urte ona egiten etortzen da talde handiagoa eta beti eramaten ditu. Eta bagenekin, gure tokia zintzen, eta ez genuen inoiz espero turren egotea. Eta, aurten bi ekipo desagertu dira, eta gu aurrek urten, izugarrezko denboraldia egin ondoren, izan da lortu dugun emaitza, gonbidapen izugarri asko. Turra da denak itzaitu da, baina turra zaparte ere Dauphinea, Lehenako Dauphinerako gonbidapena, Tirrenako gonbidapena,
Lieja eta Fletxako gonbidapena, guretzako izugarrizko mailako gonbidapena dira eta ilusio handiz hartzen duguna. Hoiek izpide izango dugu jarraian, baino galdetu nahi nizun, zer subratzen du taldearentzat gonbidapena? Taldearentzat, nik uste izan dela, bombazo bat. Azkenen, dena postu geha, bai, lehen usan bezala estafa, bai zuzendaritzatikan, bai txirrindulariak, eta azkenen ere, egia ere pixkat, bildur pixkat ere ematen digula, azkenen ez dakigu zerrentura, badakigu zerrentura, baina inoiz ez geha gonturrean, eta bildur pixka bat ematen digu, nola antolatu, nola egin egutegia, eta hori da horrentxe berdan buruan dagoen burua uste handina. Zeintzuk izango dira helburuak Aritz? Bueno, a ver, azkenen helburu handina garaipen bat, partzial bat irabaztea etapa bat, badakigu oso zaila dela, baina bueno, ezinezkoa ez dago ezer, azkenen dena gertatzen dira bizikleta batekin eta biankakin, eta arduan nik uste gai bageala, baina badakigu oso zaila dela, baina bueno, azkenen ilusioz bete berda burua eta horrekin eta berda, ez genuen inoiz pentsatuko turra nago gainela, eta zeba ez pentsatu bat turren etapa bat irabazi izako da. Bai, noski. Puntuazio sistema berriak eragina izan du gonbidapean eta akaso Cofidisek ere giroan aritzariko izanak da eragina izan du. Onuragarria alda sistema berria hau Caja Rural bezalako taldeentzat? Bueno, ez dut uste, nik uste azkenen sistema puntuak eta pixkat aldrebesa da, azkenen pixkat ziklismoaren gakoa gartzen du, azkenen lasterketa askotan garrantzitsua da jende asko aurren sartzea irabaztea baino, eta azkenen ziklismoa beti izan da irabazten duen ezazen saria. Ordan pixka nire iritzez behintzat, nire ez gustatzen sistema puntuak eta hau, nik ez du esaten esteleik puntuak eta sistema egon behar, baina nire behintzat buelta bat emango nioke. Aipatu nahi izun beste kontutxo bat ere, zuke Unibet Rose Rocket taldea aipatu diguzu lehen, eta sareetan batzuk esan zuten zuen gonbidapena haien esku gelitu behar zela. Ez dakite irakurri dituzun horrelakoak eta zer iritzi duzun honen inguruan? Iritsi zaizki notizia asko, baina bueno, azkenen ni beti esan du gure lan egiten dugula eta zerbaitegatik gonbidatu gute guri. Nik ez du inor gutxietxiko, eta nik uste talde barrutik ere Unibet taldetikan ere ez dutela egin, gehi izan dela kanpoko jendea, eta bueno, azkenen badakizu gaur egun gazte gehiago zeltze sare sozialetan publikatzen den gauzak, eta gure ekipoa pixkat klasikoago da, eta igual horregatik ere izan da. Aipatuko dugu dena den Aritz, azpiegitura aldetik eta emaitza aldetik ere bai, Caja Ruralek egin duela Unibet taldea baino urte oparagoagoa behintzat 2025 eta hor egon daiteke gonbidapenaren argudio nagusia. Dena den, turra urteko helburu nagusia bihurtu dela, hain zuzen ere, egutegia aldatu behar izan duzue, zeintzuk izan dira aldaketa horiek? Bueno, handikan ez du guztiz eta nola nintzen nago, betez nire bantzen den, basake, geto biltzeko, eta ikusteko Alabazan edo ez bazan, entzun dadila Naiz Irratian. Bazan behin, putre bat. Putrenek izugarrizko gosea pasatzen zuen. Izan ere, bera bizi zen inguruan, axeri bat ere bertan bizi izan. Eta axeri honek jaten zituen inguruko harrapakari, marruskari eta guztiak. Eta putrea antxe egoten zan zeruan. Zer jan, etzeukala. Egun batean, putreak hangoitik axeria ikusi zuen. Zerura begira zegoela. Antxe, elur malutak nola erortzen ziren. Ikusten. Izan ere, axeriak inoiz ez zuen ikusi elurra erortzen. Eta hura ikusi zuenean sorgindu eta gelditu zen elur malutei begira. Baina zer da? Esan zuen azeriak. Eta putreak orientzun zuenean antxe joan zen, egan. Eta azeriaren ondoan jarrita esan zion, zer den hau? Oiek, zeruko lumak ditut. Oioak zeudek han, izugarrizko jategia zegok zeruan. Eta antxe, elkarrekin jostetan, ibiliko dituk eta lumak erortzen dira, antxe, zerutik, bera. Bai,
Bai, ta nahi baduk, igoko haut gora. Eta, bai, heldujok nire buztanari. Eta alaxe, aseriak bere ahoa irekita, ja! Ahoarekin koska egin zion putrearen buztanari. Buztanean zituen lumai heldu ahoarekin eta antxe joan zen putrea. Gora eta gora, gora eta gora, gora eta gora. Eta antxe, gorenean zegoenean putreak galdetu zion. Zer, Lukito? Ondo hau? Eta Lukito kasiriak erantzun zion. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lemona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. 6 urteren ostean, Zaldibarrek justizia eskatzen jarraitzen du. Zaldibar argitu plataformako kidek azaldu dute, iazko egoera berean daudela, ez baita ezer berririk argitu eta instrukzio fasea ekainaren lehenbiziko egunera bitarte luzatu dutelako. Argitu dadila dena. Guk ez dugu arreta arazoaren muinetik aldenduko. Zergatik gertatu zen hondamendia eta nortzuk izan ziren arduradunak. Lander Martínez, egunon. Egunon bai, plataformak exigitu du epaitegiak instrukzioa amaitu dezala, ikerketaren ondorioak herritarren esku jarditzala eta auziak aurrera egin dezala. Exigitzen duguna da, instrukzioa amaitu dezala epaitegiak. Ikerketaren ondorioak herritarren esku jarditzala eta egin dezala aurrera auziak. Gero, gerokoak. Igande hauteskunde giroko izan da, Portugalen lezioa ikasi dute, baina ez Zaragoin. Jose Seguro, sozialista izango da, Portugalgo presidentea, ultraeskuinak gelditzea lortu dute hauteskunden bigarren itzulian, herrialdearen joera aldatuz, parte hartzeak ere gora egin du. Os vencedores desta noite são os portugueses e a democracia. Alde nabariarekin irabazi dio Txegako Andre Bentuta ultraeskuindarrari. PSEek babesturiko hautagaiak bozen 66,8 lortu du, Benturak aldiz 33,2 eskuratu du. Eta Voxi ospo emanez, PPek irabazi ditu Aragoiko hauteskundeak, ultraeskuindarrek beraien eserlekoak bikoiztu dituzte. Ha ganado el sentido común y lo que se ha demostrado es que también en Aragón se quiere el doble de Vox. Beste hauteskunde batzuk ere badira Japonekoak, Sana eta Kaichiren garaipenak, garaipen ukaezinak, Japoniako kontserbadurismoa egonkortu du. Sena eta Kaitxik berak azpimarratu du bere hautagaitza transbertsala dela eta kanpainan zehar azpimarratu izan duen balioa izan da hau. Ultrakontserbadoreak militarizazioa, bizitzaren kostua eta inmigrazioa izan ditu izpide kanpainan. Eta gure itzulita prostituziora beharturiko 3 emakume askatu dituzte Getxon. Ertzaintzak beste 2 emakume atxilotu ditu berriz, emakume hauek prostituitzera behartzeagatik eta drogen zein farmakoen salmenta gotzita. Ikerketak emakumeen egoera prekarioa agerian utzi du, 3,5 metro karratuko gela batean bizi ziren mugitzeko askatasunik gabe. Eguneko 24 orduetan kamera baten zaintzapean zeuden. Atxilotuek 3 emakumeak prostituitzera behartzen zituzten eta irabazien 50% ematera behartuak zeuden. Kirol kontuetan aldiz Atletikek garaipena lortu du Levanteren aurkako partida zoro batean, 2-0 hasieran markagailuen etxekoen alden, baina Maturroren kaleratzeak aukera eman die partida kontrolatzeko. Bisitariek dena den distantzia berreskuratu dute deskontuan eta barra erabili behar izan dute epaileek San Mamesen urduritasuna eraginez. Azkenean, 4-2 gailendu da Bilboko taldea, Mikel Jauregizar. Zaporo nagaz, azkanin 3 puntuek usan duze hasikeratik, orain klaru dago partida guztizek izango dizela oso gatzak, da bueno, ikusi de, azken arte oso gatzok intzu partidu irabazteko, da hori, zuko esan zulez, oso posik 3 puntuek gaitxik, da horrela begi. Guztiz bestelako zoria izan du Alavesek, etxeko partida huts eta 2 galdu baitzuen Getaferen aurka eta aipatuko dugu baita ere pilota kontuetan, binakako txapelketan zehazki, Unai Laso eta Jonander Albizu gailendu direla Logroñoko Adarragan jokatutako partidan, Zabala Martija 22-19 menderatuta. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan Lander badugu nabarmentzeko jazorarik? Uneotan ez dugu ezer nabarmentzeko lasaitasuna euskal errepidetan, Peli. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Atzoko onaldiaren ondoren, igande honetan eguraldiak berriro ere okerrera egingo du. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta euri giroa nagusituko da.
Zaparrada gehienak Kantabriar isurialdean botako ditu eta gainera tarteka mardul botako du. Aldiz, hego isurialdean euri gutxiago izango da eta bertan aterrune batzuk izango dira, baina goizeko lehen orduetan Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira. Aldiz, arratsalde partean hego isurian atertzera egingo du, naiz eta oraindik arratsaldeko lehen orduetan zertxoet busti, aldiz ipar isurian gehiago kostako zaio eta bertan gauean atertuko du. Haizeak goizean edo egunaren gehienean barkatu mendebal ipar mendebaldetik joko du, baina azken orduetan hego mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoak eta maksimoak beheraka jarraituko dute, minimoak 0 eta 8 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean eta hego isurian aldiz 7 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean eta temperaturan jaitsierarekin elur maila 1100-1200 metrotan kokatuko da goizean, baina arratsalde partean gora egingo du. Jorraizburua teknikan, otsailak 9 da astelena. Informazioaren aria. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure mar. Eta gaurko albistegi hasteko, Zaldibarrera jo beharra dugu, izan ere auziak aurrera jo dezala eskatu dute Zaldibarreko azken mobilizazioan. Zaldibar argituk zehazki ezbeharraren 6. urteurrenean gogora ekarri du 2 lagun hil zirela Sarraskian, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze ezbeharrak irregulartasun ugari agerian utziarren, auziak ez duela aurrera egiten eta iazko egoera berberean daudela salatu dute. Argitu dadila dena. Guk ez dugu arreta arazoaren muinetik aldenduko. Zergatik gertatu zen hondamendia eta nortzuk izan ziren arduradunak. EITB jasotako adierazpenetan Zaldibar argitu plataformako kidek azaldute iazko egoera berean daudela, ez baita ezer berririk argitu eta instrukzio fase ekainaren batera bitarte luzatuko delako. Zaldibar argitu plataformatik justizia eta babes instituzionala eskatu dute, hautetxean jarrera salatuz. Auzo eta herri honetan agintariak dira gehien ahalegintzen direnak euren lagun batzuen mesedetan txikiak zapaltzen. Baipatu dute urte osoan Eitzaga eta Zabortegia ahaztua izan ostean urteurrenaren bezperan 3. auziaren berri izan dutela, baina Zaldibar argitu ez dagoela bertan pertsonatua. Auzi honen oinarri nagusietako bat Juan Mari Uriarte zehazki udaleko kide oiaren errelatoa delako. Plazmakidu herritarren esku jarri zela eta auzik aurrera dezala. Exigitzen duguna da, instrukzioa amaitu dezala epaitegiak. Ikerketaren ondorioak herritarren esku jarditzala, egin dezala aurrera auziak. Gero, gerokoak. Jose Seguro sozialista izango da Portugalgo presidentea, ultraeskuinak gelditza lortu dute hauteskunden 2. itzulian herrialdearen joera aldatuz, gainera parte hartzeak gora egin du. Marcelo Rebelo de Sousaren gehienezko bilegintzaldiak bukatuta, Antonio José Seguro ministroia izango da presidentea. Os vencedores desta noite são os portugueses e a democracia. Alde nabariarekin irabazi dio Txegako Andre Bentuta ultraeskuindarrari. PSEek babesturiko hautagaiak bozen 66,8 lortu du, Benturak aldiz 33,2 eskuratu du. Lideramos a direita em Portugal, lideramos o espaço da direita em Portugal e vamos em breve governar este país. Hauteskundeak normaltasunez igaro arren eguraldi txarra dela eta hainbat hautesleku legu zelatu dituzte. Bestalde, ULDek eragindako 3 herri eta 2 kontseilutako 36.000 bat biztanlek heldu den igandean emango dute botoa. Funtzio exekutiborik gabe, Portugalgo presidenteak eskuduntza esanguratsuak dauzkan, besteak beste parlamentua disolbatu, hauteskunde legislatiboak ditu edo legei betoa ezarri. Jardunaldiko datu esanguratsuetako bat parte hartzearen egoera izan da, 2021ko hauteskunde presidenzialetan 19,2koa izan zen, atzo 145,5koa. Eta aipatuko dugu baita ere, Sana eta Kaitxiren garaipen ukaezinak,
Japoniako kontserbadurismo egonkortu duela. Alderdi liberal demokratikoak parlamentuko 475 eserlekuetatik 278 eskuratu ditu, gehiengoa bermatuta Takaitxik defentsa arloko aldaketa konstituzionalak gauzatzeko bermea izango du. Hauteskundeen ostean parlamentuaren bi herenek alderdi liberal demokratikoaren menpe daude. Ondorioz, Sanae Takaichi sustengatzen duen alderdiak aldaketa konstituzionalak burutzeko gaitasuna izango du. Lehen ministroak berak orain arteko politika ekonomikoa babestu dutela adierazi du. 窮地に追い込まれた時に割と私と Sanae Takaichik berak azpimarratu du bere hautagaitza transbertsala dela eta kanpainan zehar azpimarratu izan duen balioa izan da ultrakontserbadoreak militarizazioa, bizitzaren kostua eta inmigrazioa izan ditu izpide kanpainan, horrela orain artean abstentziora jo izan duten pertsonen botoa eskuratu du. Eta hauteskundeak baita ere Aragoin, Vox jauspo emanez, PPk irabazi ditu Aragoiko hauteskundeak, ultraeskuindarrek beraien eserlekuak bikoiztu dituzte eta hauteskundeak jasan ahal izan dituen aukeraz ezkertiar bakarra Txunta aragonesista izan da, PSOEk 5 eserleku galdu ditu. Hauteskundeak irabaziarren Jorge Azkonen PPk 2 eserleku galdu ditu eta Voxekiko menpekoagoa izango da. Ultraeskuindarrak 7 eserlekutik 14 igaro dira. Ha ganado el sentido común y lo que se ha demostrado es que también en Aragón se quiere el doble de Vox. Pozik agertu arren gehiengoa bermatzeko Vox ezinbestekoa izango da Jorge Azkonentzat. Y hay un mensaje claro, nítido, inequívoco, es el Partido Popular de Aragón ha ganado las elecciones. Pilar Alegría Sánchezen ministroiak 5 eserleku galdu ditu 2015ko markarik okerrena errepikatuz. Hobera egin duen aukera Txunta aragonesista izan da. Jorge Buello. Es un mal resultado para Aragón. Tenemos a la ultraderecha más fuerte que hemos visto nunca. Y la culpa de todo esto es del presidente de Aragón, es de Jorge Azcón, que se ha convertido en el caballo de Troya de la extrema derecha. Eta Cisjordaniako kontrolaria gotzeko erreforma onartu du berriz Israelek, kolonia berriak lurren konfiskazioa la eremu erligiosen mantentze eta kudeak eta aurreikusi du honek. Finantza eta defentso ministro ultrek esan dute aldaketa dramatiko izango dela. Besteak beste, Hebron hiriko eskuduntzak eta eraikuntza baimena kontrolpean izango dituzte, 1997an aurreikusi zen egoera moldatuz. Garaian berretsi zen edozein aldaketa instituzio israeldar eta palestinarrek era partekatuan hartu behar zutela. Halaber, Cisjordaniako lurren erregistroak argitaratzea ere jaso du plan honek, edonork beraz lursail baten jabeak identifikatu eta erosketa eskaintzak aurkeztu ahal izango dizkio, orain arte isilpekoa zen informazio hau. Berriz, Mahmoud Abbas, Palestinako aginte nazionaleko presidenteak salatu egin ditu iragarritako neurriak, ez legitimoak eta legez kanpokoak direla esanez, eta ondorio juridikorik ez dutela azaldu du. Eta Otxandion izango da, aurten udalerri euskaldunen eguna maiatzaren 16an UEMak eta udalak antolatuta. Topaketak udalerri euskaldunen eta arnasgurren garrantzi azpimarratu eta euskararen bizi berritza aldarrikatuko du festa eta elkarlana uztartuz. UEMako kidez gain gainerako udalerri euskaldunen bilgune ere izaten da udalerri euskaldunen eguna eta aurtengoa ere horrela izatea nahi dute UEMak eta Otxandioko udalak. Horretarako eta eguna ahalik eta erakargarriena izan dadin pasaden ostegunean egin zuten lehen bilera herriko taldeekin eta eragileekin Otxandioko kulturetxean. Otxandioko kirol eta kultur kontseiluan bildutako eragile guztiei eman zieten UEMak eta Otxandioko udalak egunaren asmoen, helburuen eta nondik norakoen berri. Eguna herrikoia eta arrakastatsua izan dadin elkarlanean aritzea ezinbestekoa dela iritzita. Horrela, arnasguneek eta udalerri euskaldunek euskararen bizi berritzeari egiten dioten ekarpena ikusaraztea eta euskararen lurgunea babesteko eta sendotzeko beharra nabarmentzea izango da maiatzaren 16ko asmo nagusia, festa eta aldarrikapena uztartuz. Egun osorako egitarau zabala izango da eta hoi bezala UEMak batzar nagusia ere egingo du egun horretan Otxandion. Eta Zirimola ikastolen aisi taldeak uda honetarako euskarazko aisialdi eskaintza zabalagoa eta bidezkoagoa aurkeztuko du. Plaza gehiago eskainiko dira eta beka sistema propioa jarriko dute martxan lehenbiziko aldiz, haur eta gaztetxo guztientzat eskuragarri izateko asmoz. Ikastoleen elkarteko kidek jakinarazi dutenez euskararen egoerak neurri ausartak eskatzen ditu eta Zirimolak pauso sendoa emango du udako aisialdi eskaintzarako euskarazko plaza kopurua nabarmen hasiko du. Zehazki iaz eskainitako 1200 plazatik 1680 plazara egingo du jauzi eta euskarazko eskaintza 140 hasiko da. Zirimolak beka sistema propioa jarriko du martxan eta lehen urte honetan 50 plaza gordeko ditu zaurgarritasun egoeran dauden haur eta gaztetxoentzat. Errenta maila edozein dela ere euskarazko udaleku eta
egonaldietan parte hartzeko aukera bermatzeko. Zirimolak adintarte eta interes desberdinetara egokitutako udaleku irekiak eta itxiak eskainiko ditu 2026ko udan. Ikastola bakoitzean antolatutako egitarauetatik Arabar, Errioxan, Lizarraldean eta kostaldeko herrietan egingo diren egonaldietaraino. Eta aipatuko dugu prostituziora beharturiko 3 emakume askatu dituztela Getxon, ertzaintzak beste 2 emakume atxilotu ditu, emakumeak prostituitzera behartu eta drogen zein farmakoen salmenta gotzita. Ikerketak emakumeen egoera prekarioa agerian utzi du, 3,5 metro karratuko gela batean bizi ziren mugitzeko askatasunik gabe eta eguneko 24 orduetan kamera baten zaintzapean zeuden. Atxilotuek 3 emakumeak prostituitzera behartzen zituzten eta baita behartzen zituzten lorturiko irabazien 150 ematera. Goizeko 8:00 dira. Kirol aria, naiz irratian. Atletikek garaipena lortu du Levanteren aurka partida zoro batean, 2-0rekin markagailuan etxekoen alde, Maturroren kaleratzeak aukera mandie partida kontrolatzeko, bisitariek dena den distantzia berreskuratu dute deskontuan eta barra baliatu behar izan dute epaileek, Samamesen urduritasuna eraginez azkenan, 4-2 gailendu da Bilboko taldea. Atletikek 4-2 gainditu du Levante San Mamesen, baina markagailuak kantxan bizitakoa partzialki islatu du. Zurigorriek 17. minututik nagusitasunarekin jokoa kontrolatu dute neurketaren zati handi batean eta abantaila argia izan dute, baina ez dute partida ezustekorik gabe istea lortu. Eta granotak azken minutuetan hurbildu izan dira Mikel Jauregizarren adierazpenak jaso ditu ETBek. Txaporonagaz, azkanin 3 puntuek usan duze hasikeratik, orain klaru dago parte guztizek izango dizela oso gatzak, da bueno, ikusi azken arte oso gatzokintzu partidu irabazteko, da hori, zuko esan zulez, oso posik 3 puntuek aitxik, da horrela begi. Emaitza honek konfiantza ematen dio Bilboko taldeari datorren astean kopako norgehiagokan Errealari aurre egiteko, naiz eta Mataratzoren taldeak garaipena eskuratu duen ere azken jardunaldi honetan. Eta aipatuko dugu baita ere Alavesek galdu egin duela Getaferen aurka eta beko postuak gertuago ditu orain. 2-2 galdu zuten atzo etxean eta esango dugu partida honetan gakoa izan zirela Getafeko Luis Vázquez eta Mauro Aranbarri biek sartu zuten gola eta honen ondorioz Bordalasen taldeari garaipena eman zioten. Orain Alavesek egoera kaskarragoa du, esango dugu, azpiko postuetara gerturatu delago zertxo bait eta ondorioz, naiz eta Davisoria berriro ere agertu den bere atea babesteko, penalti bat ere palio gobetu dute jokoz kanpoko batengatik eta ondorioz, hori egala, zoritxarra izan dute, bazorroek. Eta aipatuko dugu, baita ere, Efe Ligan Atletikek bigarren golea da jasandu urte hasi zenetik, 4 egunetan jaso duen bigarren porrota jarraia dau, 4-0 galdu dute Bilbokoek Sevillaren aurka. Urtarrileko aldapak eragina izan du Atletiken nesken taldean, hainbeste otsailean zehar ere iraunduela. Lehoien nesken taldeak 7 partidu jokatu behar izan dituzte 4 astetan eta emaitzek gehiagiazko esfortzu hori utzi dute agerian. 4-0 galdu du Atletikek Sevillara egindako bisitan. Adriana Nanclaresek berriro jokatu du, baina ez dira garaipena lortzeko gai izan, ez da hurbil ibili ere ez. Partida kaskarra jokatu dute, atzetik zetorren lanak eraginda eta jarraian jaso duten bigarren goleada izan da. Eta aipatuko dugu baita ere Saskibaloia, Baskoniak ere partida izan zuen igande honetan eta irabazi egin du Gran Canariaren kantxan eta kopako serieko buru izatea ziurtatu. Zarabarrak 20 puntu baino gehiagogatik gailendu dira Kanariarren kantxan 75 eta 97ko emaitzarekin. Emilia Ekaitzagatik 10. jardunaldian atzeratu behar izan zen partidan. Bain zuzen, kopan izango duten lehenbiziko aurkaria, Laguna Tenerifera izango da. Kosner Baskoniak ez dio inongo aukerarik eman Dreamland Gran Canariari eta 20 puntu baino gehiago gatik gailendu da uhartean jokatutako partidan eta kopako lehen postuak ziurtatu ditu horrela. Timoti Luobu Kabarroten 23 puntuak eta 27ko balorazioak partidako izarra bilakatu dute. Marcus Howarden kanpoko saskiratzeekin batera gainditu beharreko Arlauza konplexu bat baino gehiago izan dira uharteko taldearentzat. Horrela talde Gasteiztarrak kopan postu altua izatea ziurtatu du eta La Laguna Teneriferen aurka jokatuko du datorren partidua Valentzian jokatuko den txapelketako final laurdenetan.
Eta Unai Laso eta Jonander Albizu gailendu dira Logroñoko Adarragan jokaturiko partidan. Zabala Martija 22 menderatuta. 12. puntua bereganatu dute gorriek, sasoiko daudela erakutsita. Urdinek ere partida txukuna jokatu dute eta 3. postua borrokatuko dute azken jardunaldian. Logroñoko Adarragak dena eman du bere herriko semearen alde eta Javier Zabalak ere guztiz txundituta utzi ditu bertaratutakoak. Hala ere, guztiz ere, Urdinen esfortzu oro ezerezean utzi dituzte Binakako txapelketako liderrandiek, bikote garaitezinak. Laso eta Albizu sasoiko iritsi dela azken txanpara eta freskotasun hori gakoa izan da txapelketako 12. garaipena eskuratzeko. Binakako txapelketa hasizenetik partida bakarra galdu du baikoko bikoteak eta hori 3. jardunaldian gertatu zen, hain atzean geratzen den abenduaren 6ean alegia. Final herrietarako txartela ziurtatuta izan ere oso lehiakorra aritu dira gorriak. Zabalak jarritako ritmo altura garaiz moldatu eta markagailua itzultzeraino. Markagailua berdinduta egonda partidaren gehiengoan, gorriek aurre hartu eta abantaila mantendu duten arte. Azkenean, 22 eta 19 irabazi dute gorriek. Albizuk eta beri egindako adierazpenetan garaipena ospatu du, baina norgehiagok gogorra izan dela azpimarratu du. Hor aurrea sabartu ditu, Julen egibal gehiago entrenago do, hor atea duen pelotare kentzeko ere kosta jentzan bizka, eta hor nik uste asma duela, nik dominatzen hon, nahiek aurren asma bindut egizan guztua. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Gaurkoan hori baino lehenago, goizeko 8:21, baino egin nahi dugu informazio praktikoaren errepasoa. Lander, errepidetan unetan badago jasoerarik edo? Bai, aipatzeko dugu azken ordukoa istripu bat izan da Bizkaia 657 errepideko 9. kilometroan Erandion Bilboko norantzan eta herri bat itxita dago uneotan autopilaketak daude eta arreta gomendatzen da. Adibile beraz bertatik igaro berri izanez gero, eguraldiari dagokenez, esango dugu temperatura kapur